Rochelle da, eta ni Mexiko hirikoa naiz, eta nire senarra azkoitiarra da, 4 eta erdi urte daramatzat Euskal Herrian bizitzen, eta ni euskeraz ikasten ari naiz Aikan. Ni lan egiten jatetxe batean ari naiz, eta master bat egiten ari naiz baita Euskal Herriko Unibertsitatean. Orain gu Aizpurutxon bizi gara, ni asko gustatzen zait, dana berdea, lasaia da. Hemen jatetxe hori jentea asko euskeraz hitz egin. Bueno, hemen Azkoitian edo Azpeitian jentea normalean euskeraz hitz egin. Mexikon 78 hizkuntza desberdina ditugu, baino eskolan ez digute ere bere irakasten. Egin nirekin ere euskaraz.